lagunok, ongi etorriak, Patricia Viteli, ostira da du. Bariku aldu da, bai. Eta barikutan zer daukagu? Ba, ostiral bizitariak. Bai, zuentzako ideia bereziak, asteburua begira, zerbait ezberdina prestatzeko, pixka landuagoa, horre pausu bat emateko zerbaitetan arriskatuagoa, nik untxia eskabetxatu da ekarri dizuet. Zona. Eta zuk? Nik egarra ditut, galtxoak, limoiakin eta piperbeltzakin. Bi klasiko hauekin hasiko dugu gaur eguna eta laburpena ordoa. Untxia gatzez eta piperbeltzez ondu, irinetik pasa eta frijitu ingo dugu. Atera eta olio berdinean tipuleta, asenarioa, baratxuriak eta tipulatxak erregosten jarriko ditu 10 minutuz. Untxia sartu, ospina eta salda gehitu eta 45 minutuz kosinatzen utziko ditu zu motel-motelean. Bitartean, barazkiak moztu, minutu batez egozi eta urdai azpikoarekin eta baratxuriarekin salteatu ondoren, untxi honekin zerbitzatuko ditugu goxo-goxo. Orduan, esan dagoa, izango da azkenean, untxi eskabetxatua barazkiekin. Barazkiak eramango ditu batzuk eskabetxatzeko erabiliko ditugunak, hau da, tipulatxa, tipuleta, asenario eta baratxuriak, eta lagungarri moduan salteatuta eramango ditu, leka batzuk hartu ditut, kuia bat, aurten kuia pilo bat daukagula gure etxean, eta azalore, hauek ingo ditut hori, galdarrestatu minutu batez, eta salteatu ingo ditu. Orduan, lehenengo gauzen duena da, gatzez eta piperbeltzez ondu, gure untxia, irinetik pasatu, eta hemen olioa ondo bete, eta frigitzen jungo gara. Gure gaurko untxi hau, egin alduzuela, oiaskoarekin behin alduzue, galeperrakin oso goxoa geratzen da, eskabetxatu hobek, okela zuriekin orokorrean, ondo geratzen dira. Aurrekoan egon zanean Kandido Mendizabal, untxi zaina, intzinuten bebai. Aurrekoan duela 9 urte, bai, aurreko baten, eserrez. Motxiloen agertzen zara, Juan Sanastien bebai, oindala 9 urteko esan da. Txikola bera, bai. Kandido egon zanean, intzinuten eskabetxiakin. Euskalduntziakin izan zen, da eskabetxatin gendun. Entzalada bat. Bai, eta beste baten gendun, baita, hau Martinenean egiten gendun, Solomo eskabetxatu untxiarena, hori ez da egit, duela 2 urte izan zen baita, eta... Untxia... Jani bardu, jetiak... Eta untxia eskabetxatzea gustatzen gatzu orduan. Bai, ze oso goxoa geratzen da. Erreza da, eta goxoa geratzen da. Orduan, zer gehiago nahi duzu, Patri? Bai, egisa da, baietz. Niri untxia, betxu, pentsatzen gatela purtxo bat, lehorra, asko gustatzen jat, nire aititxa Fernando kitzen dau, arrozan. Hora, itzen dau saltzan, eta gero arrozakin oso goxua geratzen dara. Baina zuk, behin baino gehiagotan untxia indosunien eta aipatu duzu ladia, neina, erreta eta kurruskari gustatzen gatzula. Ni nas oso untxi zalia. Saltzan ez ere? Saltzan bai. Baina, saltzan be, zurtxopia daukan, nina zaputxo bat, umien moruen. Zurtxopila bat, iztarrak hartu. Gaur egun behitu egia da, legunian behiratzen honitzen da, galdetu ino gainera. Juten zara eta egia da supermerkatutan paketetan ikusten dituzte atal ezberdina, ikusitu, Solomoak. Aurreko hanka, atzeko hanka, untzi guztia zatituta. Eta prezioak nola aldatzen dira, baina. Bai, pila bat. Gero gaien esaten da, untxia merkia dela, hori bai, atalan arabera, eta, karo, altzen bai itxuzu, baduz batzuk, untxi gutiziak ez dakit ikusi itxuzun, batzuk bai ikusi itxut, untxian aspizuna holan kakotxen artean, ez da aspizuna, baina, holan, Solomoa izango bazan bezala, garbi-xa dana, hori plantxan, egia hamburguesa bai ikusi itxu. Ni naita, badauz prestakuntza ezberdin. Patri, atzo junitzen, naita, supermerkatura, eta prezio ezberdin, ikusten ze aldaraketa dago. Untxia berez holan, osorik, 7-8 eurotan zegoen, Euskal Untxia 8an beste 7an, eta gero ataletan 16 eurotaraino igoten zan. Bikoitza, segun ze atal zan. Orduan, barategira joan eskatu mosteko untzia, mesedez, eta intzazue untzia, eta hori bai, kalitatezko untzi bat erabili, eta guk gaurkoan kalitatezko untzi erabiliko du, baina baita oliba olioa. Urzantiren oliba olio Virginia Extra, kalitatezkoan Naparra 0 kilometroa bertako baserritarrek ekoitzia, eta azkenean hori bilatzen du, kalitatezko produktu bat goi mailako errezetak egiteako. Urzantiren oliba olio Virginia Extra tradizioaren eta ekoizpen prozesu arduratsu baten emaitza da. Goza ezazue bene-benetako olioa zuen etxean eta berdin da zer rezetetan. Gaur bezalako eskabetxe batean, ontzeko zuen edozein entzalada ero nahi duzuena. Kontua da, bertako izatea, bertako ekoizlei lagunduko diegu horrekin, eta hori gauza handia da. Mesedez, kalitatezko oliba olio bat erabili. Hau bezalaxe.
Ba, hemen, litro erdi jarriko du gutxi gora, Hau da, botilla erdia. Aberatz. Ba, honek eskabetxo bat inbar du, konserva bat inbar du, Patri. Konserva hau iraun dezan honek ospina izango du, baina olioa ere behar du. Orduan, egurra emango diogu honi, eta hemen ingo duena da, untxi hau gorritu bakarrik. Berrutu aldi bat, eta kanpora jongo da. Oso, no? Batzundako maskota, beste batzundako janari. Zein maskota, untxia? Untxia batzundako, bai. Nekazari batzundako, ugalkortasunan seinale. Gauzia da, gauza askotarako balixo daula, baina 2016-tik baukagula hemen Euskal Herrian Euskal Untxia izendatzeko jatorrizko izendapena, ez? Bai. Hau da, Euskal Untxia. Bertan dauz, 20 untxitegi Euskal Herrian, eta hori bada modu bat sustatzeko inguruko eta gertuko aragisa eta hastia, eta gaina kalitatezko janarisa bai, ez? Azkenean, desberdintasuna badau baten eta bestien artean. Beraz, mendik, animatzen zaituztegu, untxia erosten duzuen einean Euskal Herrian badabe, Euskal Untxia hautatzea hori, igertzen da. Zaporen eta igertzen da. Eta jendeakin, Patritz, egiten duzu jendearekin, da eroetxean, egia da, aragietatik, untxia izango da, gutxien jaten danetako aragi bat. Bai, eta ni horren barne nau, ni talde horretan banau. Bai. Ez daukagu itxurarik. Ez dakit. Gure etxean, untxia berendan jaten dugu, eta presioan oso ondo da. Bai, presioan bai. Gero, hainbat errezetetan ina dugu, zuk esan dugu, arrozarekin, saltzean bez zoragarria, labian egin da, eskabetxean gaur bezala. Eixe da, mila eratara prestala ikela, gero dauela, elikatua landare pentsuakin, orduan, honek dauko, kalitatea parteko okela, kaloria oso gutxikoa, oso garbixara, kaipe gutxi, gomendatzen da bai, umiei, adineko pertsonei, kirolari xei, hori, mundu osoai. Hor, dana sartzen gara, adinekoak, kirolariak, umeak. Adinekoa eta kirolaria nintzela. Ez hori ni sartu nahi. Ni sartu nahi. Zua adinekoa nahi de Patrizian. Ni umia orduan. Bueno, baratxuri atalak hemen, holan, azalda guzti, klaun, golpetxo bat eman, bere sustantzia teatzeko eta esandakoa. Ingo itxuna da, hauek, gorritu pixka bat, zubizian, atera, eta gero, bitartean jungo naiz, azenarioa makiltxotan mosten, eta atipuleta xarra finetan, eta... Eta honek bebai, badia ezagunak, ez, ospetsuak, untxiak edo beti izan die ugalkortasunagatik, ez? Errez ugaltzen dielako, eta horre bebai, nekazari batzuk, badakixe, izurritiak eta asko aldabelain. Orduan... Bai, maitatuak ero ez maitatuak izan aldira, eta egia da, gu aurten udazieran junginen, landetara, olako kanpin handi batetara, goizeko 6-7 ni pasioan ateratzen izan, Sorbalda portu berrian neukan. Eta semeak egun ematen lagundu zidan, eta kontatu genituen, kanpinean bertan bakarrik, berrogeta piku untxi, bungaloen azpietan eta norbaitek bere garaian askatuko zuen bat esaten, aeroporretan eramango zuen, ezingo zien auskalo, baina pilo bat untxi, exageratu zen, zenbat untxi ikusi genituen, kanpinean, eta gero egia da, hemengo, Euskal Herrian da basoetan da, ikusten dira, eta ez dira izaten, ez dira herbiak, untxiak, auskalo, jendeak askatuta, pena ematen dietelako. Auskalo, nola izango da, ni egon nintzen, Zaragoza aldian, Aragoien egon nintzen, ekainan, bertan, horako arkumia, bertan daukia Ternasko de Aragon jatorrizko izendapena, eta hor bertako arkumiak eta ez. Eta orduan neskiak, joan ginen, fabrika bat edo ikustera, eta emakumiak esaten zen, berak utxiak gorroto zitxula, ze, karo, atalatzen zen, hor arkumiekin da kanpora, jatera, da horre jaten zabina da belarra. Eta basoak garbitxu da horre danak. Baina geroz eta untxi geixa zauzen, eta ontxe pila bat kostaten jakon, egunez egunera urrun aukoten zen, ze untxixe jaten zaben belar dana eta ondar danak. Orduan, untxixekin zaukien arazo larri bat. Azkenengo albistat duela, azte batzuk eta atara zan. Euskal Herrian mapatxeak daude. Bai, ala? Bai, mapatxeak, ez dakiz zen badaude, norbaitek ekarreko zituen, bai, azke,
aurkitu, ikusten bondik mapatxe bat, kristoneko sostua emango zetan, nuna. Kabartzen dutik edo eskapoko zan hau. Norbaitek antza ekarriko zuen etxera maskota moduan, eta, bueno, esan, aspertuko zan oberataz, eta holakoetan gertatzen da, esango zuen, ez dut hilko. Askatu, eta, bueno, kontuz... Baina, haudun zauen edo? Mapatxe hori haudun zauen? Igual bikotea, auskalo. Baina, ja dagoeneko bitokitan ero ikusi dituztela mapatxeak, eta, bueno, holako espezien baditzaia dela, ez da bertakoa, gaina, mala hostia, uste dut daukatela, malaletxe bat, mapatxeak, eta, albiste egiten duela, azte batzuketan izan, baizea, mapatxeak, eta argazkia eta ikusi nuen da, mapatxeak Euskal Herrian, mendik urte batzu barru, auskalo. Nik egisa da, ikuste ditzu dela bidixotan da, sare sozialetan egoten di bidixuak, eta hor, daukien eskutsuekin, eta gauzak lapurtzen da, grasi xamoto ez dela. Baina, egisa da, zehose ikusten mazu hor, zelaien baten, nik enozan hola nehingo. Ero zure piperra jaten zure baratzean, Ze ilusioa, hartu eta hor, Winchesterra, jaro horrek Winchesterrakin, hilu beharko di, horre Winchesterra, krak, horre John Wayne egiten zen modukoa. Ez dela, eskopeta normal batekin horrei ez ditu. Hori, egon zen notizia, de uste txorienen komentau ginula, untxixekin, ez dakiz herrialdetan, eizatzeko bultzetzen zabiela jendiak, ze pila bat zauzen, eta orduan izurritiak sortzen zabiezen. Orduan, nik hori entzun nahi jot. Basurdekin da pixkat hemen gertatzen dena. Basurdeak ero eta olako batida gehiago antolatzen nahi dira, ze ez daukate olako etxairik, orduan, eta asko galtzen dira. Mapatxeak ez da izematu izaten dituzte, untxiak badakit asko, basurdeak ere, nik ikusten ditu danean, lau umekin ero ikusten ditut, eta, Bai. Bueno, gauzia da. Eskabetxian ez dala bakarrik untxixa itxen, itxen die arrainak, aragixak, oiaskua, barazkixak, eskabetxian igual, hemen. Honek, ospinetakoak eta horrek azkenean eskabetxe bada, ez? Hori da, bai. Olako ziuzen. Eta da, munduan ezagutzen den kontserbatzaietako bat, ez? Historian ziar eskabetxia asko egin ja, azkenean janarixan bizitza luzatzeko. Lehen oskaiurik ez zauen, eta orduan itxen zen kontserbatu bai olixotan, bai gatzetan, espezietan, edo ospinetan, kasu hau dan bezala. Orduan, naiz eta gaur egun eskabetxia berez bihar, ez doun bihar, bai da, errezta bat, bertan geratu dela, ez? Batez, Euskal Herrixan egisa da, ez daula tradizioa hundixa, hori Persian sortu zen, eta gero Arabiarrek Iberiar Penintxula 7. mendian ekarri zabiela, eta Katalunian geratu zela, indar asko hartu zauela, eta bertan asko kontsumitzen dela. Nik Euskal Herrixan nauen hainbeste esango. Ez dakit igual nire itxeko oitxuria dan, nien naiz eskabetxe zalia. Ez da ikusten, ez? Atatzen dizkiat eskabetxea da, egaluzi eskabetxean, muskuioa muskuioa jaten ditut, gustatzen zaizki, baina bestela naiz oso zalia. Ni da zerbait. Sí, gisa muskuioa gustatzen jaten eskabetxe. Hori da, muskuioa bakarrik, besteik ez. Ja. Bueno, tipuleta, azenaria, piper beltzale batzuk. Bai. Ereñotza, erromeroa. Zelako arrarua zu ereñotzara beltza, Bai, kizu batzutan, egin bida. Bai, gero erromeroa. Ze botakako dio gehiago, honi? Salda botako diogu hemen. Salda, aragi salda. Eta ospina kontutan izan, eskabetxe bat egin behar duguela. Orduan, honek orain 10 minutuan irekin behar du, eta sartuko ditu untzi atalak hemen, eta 45 minutu, baina egin behar du, pir. Ez plo. Ez, suabe, hau da, honek beratziko indarra dauka egongo da bian batean. Tapa jarrita, batean ziurrenik egosiko dela. Orduan nahi dut, zuk esaten zu, lehorra iruditzen zaizula. Hemen garrantzitsua da, zu oso basuan eitea, 45 minutuz, da gero, bertan beri hortan, beste 2 orduz izango dugu. Orduan, ondo kozinatuko dela, xamurra gatuko zaigula, eta ondo egin da. Eta oin, jungo naizena da, barazkiak, hemen ja, dagoeneko, azalorea, ataletan, loreetan moztuta daukat, ingo duana da, lekak ronbotan moztuko ditut, azkenen, ikustea polita nahi dut, eta makiltxotan kuiatxoa, ikusi. Sartuko duena da, hauek ere, tipulatxak ere, barrura, erditik moztuta. Oso ondo. Eta gero, hemen txek, pasatzen dara, eskabetxean eta itxen dozunean gauzak, hori gixatuekin bezala pasatzen da, ez? Azkenean, momentuan,
oso goxua dauz, baina egun pare batera zaporia gehiago indartzen da, eta bueno, nahetako asko ez behonagoa dau, bai, eskabetxietan, bai, olako, goiarako lapiko horretako plateretan. Eta segatik gomendatzen da eskabetxean jako zehose, baskari bat. Batetik, digestio arazoak konpontzeko, omen dela zehose digestiboa, nikenak isena. Janeria zaporetsua dalako, edo, daukalako intentsitate puntu bat. Vitamina eta mineral ugari ditxulako, ala nola A, D eta E vitaminak. Eta, oskailuaz gain, janaria kontserbatzeko modu badalako. Eta guk, erosi dugun untxia, dagoeneko oskailuan, untxi horrek 6 egunero badaramatza eta ja agurtzen bagaitu, eta kaixo, zen moduz dago bikotea eta hori, eta ja, pixka dartzen, hortako dira eskabetxeak. Zertako ibili izan da beti ospina eta azidoak eta holan, zerbait, ez txarra, ez dute esaten txarra daunean botein behar da. Baina ja esaten duzuna, ero gaur jaten dut, ero bihar ja hau egongo da. Olakotako disimulatzeko hori eskabetxeak eta oso ondo etortzen dira. Hori da, eta bestela ezagutza ditugu beste mota batzutako kontserbatzeko metodoak, ez? Marmeladak, olako pila badauz, ospinetan eta joaten diren gauzak, olixotan, badauz, pila bat, gatzetan. Patrik, rombo badau. Ja. Utsu gora bera rombo bada, ez? Utsu gora bera. Bai. Olako bi jartzen zituzten lehen telebistan, eta ezin genituen ikusi. Etxe, ohera bialtzen zituten. Berdiak etzien baina. Zuze jakin gozo, zuk hori zautu oso, romboena? Baina hori kultura, herriko kultura da. Bai, ez? Gorriak, ez? Baina batekin behia ezin genuen ikusi, ez? Aitor, batekin ere ohera bialtzen zituten, ez? Bakarra zautu bai? Bai, zegoen bakarra eta bikoa. Bikoa jasan. Bai, bian, agian belaune ikusten zan. Igual eskote bat. Eskabaten belaune ikusten zan, bian. Kontu zibiligaz zan, horretan zan... Txorienen ez die belaunik ikusten, orduan txoriene... Ez du rombo. Friendly. Eiten ditu honean, holan batzuk, maionesa askorekin dolako potortuak hori gustatzen zuna, horrek agian bai, bi jarri beharko izio. Baina bestela... Hau, rombotan hazinez, baina erabeki dut, holan... Ataletan... Historixia kontatzeko zan da, jazta. Jazta. Hau, egia da, usteleitzan eta egiten genituen, Hau, ilargi erditan, bestea rombotan, eta... Norbait konturatzen, fijatzen alda, nola dago moztuta hori. Zait. Zigozuk salda erabili dozu, salda, aragi salda kasu honetan, eta bada sukaldaritzako oinarri bat, saldak itxian ikustu dela sukaldaritzako lehengo edo bigarren klasia. Lehena igual izango zin mosketak, bigarrena izango zin saldak, oinarrizko sukaldaritzan, eta, badauz, aragi saldak, pila gainera aragi, behi aragi xana, txarrexana, oiazkoana, untxiana, barazkixena, arrainena, itxaskiena, salda pila badauz, txurixa, bat ilunaua, pila bat, eta... Ni botaldotzu ez dana, nahi bozu, baina... Eta hori, moduak, egisa da, uretan sartzen diela, hortik salda. Urrotzetatik hasitako salda gizan. Urrotzetatik sustantzi guztia ateratzeko. Hori da, eta da, azkenean, kolagenoa da zapore hori dana adalateko aragixetatik eta barazkixetatik. Baina, azkenean, badauz aldaketa batzuk, arrain bat itxen dozunean, arrain salda bat, asko jota, 25-30 minutu egin biozu egoziz, bestela zaporia bebai, ez da... Ez arraiana txartu egiten da. Ez da berdina, aragi salda bat, izan aldugu 4-6 ordu egun batetik bestera edo izaten dituztenak, eta hor, atatzeko, baina arraiana beti bakigu, ez? Ordu erdi asko jota, naiz eta gu izan ginen, nun izan zen, hau, atzo aipaturen Kostabraban izan ginenean, hango jatetxe bat oso famatua zena, Gironan egon ginen, eta famatu zen arrozetan. Eta bere arroza bat egin zigun, itxaskira eta esan zigun, y esto lo tengo al fuego desde un día para otro. Eta hor eskema guztia apurtu zizkian. Ostra, hemen esaten telebistan, hori eta 5 minutu asko jota zensuarra, gero bestela arraian ezurrak eta zapore txarra metu dela, honek egun batetik bestera usten zuen, eta ia da, oso ona zauen, eta dena zan, paella horren zaporea dena zan,
saldak ematen zion, orduan, hor eskema guztiak apurtu zizkian. Bai, hor, eskola desberdinak bai, zuek etxian pro, da hona atalatzen bagatzue, idatzi e-mailoa txorienabildua.itv.eusera da eingo. Niri oiaskoan nik uste dut geixen itxadotena dala. Ni txala. Azkenean, zuk txalana geixo itxozu. Nik oiaskoana, geixautan aukitzen dut horrek karkasak, oiaskoan azurrak eta gainera harakinai eskatzen bozu, ziure mongotzula, saukiko dago oiaskoak garbitzeana eta orduan, hori da, azkenean bete haukotzu, hori, azenario pare bada porru bat, da bete haukotzu. Aragixena, da, geixen gustatzen jatena, baina ez dut hainbeste egiten. Azkenean nire gustatzen gat, azurrak bebai, apurtxo bat txigortzia labian, gero ordu luzez aukitzia, baina oiaskoana errexagoa pentsatzen gatlako. Biak berdin egiten ditudan ez, hor bai, eta lapiko askarra. Gaur egun, esan ezagin norbaitek etxean izaten duen lau ordu zor. Niko baita lau. Zu, ez katxarro hori. Nik egiten duana, lapiko askarrean, gorritzen ditutan, txitxirio beti botatzen dizkio, noski, txitxirio gabe ez da berdina, txankarra aldala, holako zankarroi pusketa on bat, ezurrak, barazkiak, normalin beti kipula zenarioa eta porrua, eta hori bai, gorritzea gustatzen zait. Ero labean, ero zu bizianan gorritu, beste kolore bat hartzen du, eta gero hori hartu, eta lapiko askarrean ordu betekin, nik uste dut hor dagoen sustantzi guztia hartzen dugula, eta gero hori hobetu nahi badu, salda bikoitza ero hostelitzan deitzen dana, izango zen salda hori hartu iragazi, eta gero ezur batzuk ondo gorritu labean, eta horrekin beste salda bat egin. Eta hori da, indar askoz gehiago hartzen du, eta hor botaldi olako badaude batzuk, beroa dagoenean ero gustatzen zeholko fino erolako bat botatzea, baina egiteko erolako ardotxo bat olan botatzea ondo etortzen da, eta ni nau hemen urbiltzen naizen bakoitzean, sudur-zuluetatik sartzen zait ospina. Hemen daukadana, lurruntzen. Eta dauzkat sudur-zulua tuterara begira esaten dana. Hemen, barazkiak ingo ditu Patri, galdarrezatu pixkat. Minutu bat, minutu terdiero. Bakoitza bere denbora, baina gutxura era hola ningo ditu. Gero urrotzetara atera, iragazi, eta gero ingo dituguna da, urdaiazpiko pixkatekin. Eta baratxuri atal batekin, honek, salteatu, eta esan dagoa lagungarri moduan jungo dira hemengo barazkiak, da honeko, ez dakit, amarra minutu erorti jungo da gutxora, baina tapa jarri nahi diot, orduan sartu ingo dut jaguntxia, eta jungo dira hemengo barazkiak gehiauen. Ezberdinak izango dira, hauek ospinetan, bigunak egongo dira, hauek asmoa da pixkatolan, kurruskari puntu bat izatea, testura da, eta zaporean ere, ez dute izango ospinan ikutua, hone daukatela, ez da gutxego ere. Hau barrura, eta hemen tapa jarriko dugu, jetxiko dut. Listo ba. Eta plop. Nik uste dut, gutxien itxeoten salda, izango dela, ez daukatelako itxurerik barazki salda. Nik entzu, barazki saldai bebai jendiak barazkitaz aparte botatzotzala konbu alga, edo shitakea, edo lan, zapore, sakon haua emoteko. Nik ez daukatu itxura barazki salda itxeko, baina, aitortu jotzut, kalabasa edo kuia itxadotenean, porruakin edo, salda hori oso nago dagoela, kalabazak emototzan ikutua horan apurtxua dultzia goxua, hori gustatzen jate. Zuk etxean, hori salda itxe duzu, noiz baitz aitortu entxet txorin eta guztion aurrean, daukatzu honek saldat karratutxoak, salda prestatuak eta holan, baitxuzu? Pastillako salda badago? Baito, hemen, aipatu du, bimaina goiotan, erosketa egiten juten naizena, beti egiten da, ez? Sukaldeko lako ibilbide bat daukat, patata badaude, kipula badago, gero esnea badaude, eta erotak, dauzkat olako bi ontzi kristaleskoak, eta ondo de olako lauki karratuak, olako, esan dezagun, salda ugotxo horiek, eta beti izaten ditut, eta ohitura daukat, ez dakit, horrela ikasi nuen, egon itzen jatetxetan, gaina horre izaten dena goi mailako jatetxetan da, deneri, salda botatzeko ohitura bageneukan. Gatza erabili beharrean, gatz gutxiago eta horrekin. Eta orduan ohitura dauka, babarrun batzuk egiten dira ditut, bat botatzen dut. Haragia saltzan egiten dut, bat botatzen. Enoak ez horrek esaten, bene juenan nintzen, ez, ni beti salda tradizionala, eta ez da gizzer. Denari ez dio botatzen, eta askotan, etortzen zait, eroez, baina... Hau da, txokolate ogitarteko gai, por lo que sea, estotasun. Baina txokolate eta txorizo ogitarteko gai, holan, apuratu mamurtuta. Xil bai, mesa ez. Suaz ez azirikatzen.
Orduan, bueno, bai, erabiltzen ditut, eta, bueno, ez, bakit, hori be, neurria. Dena bezala, neurria, bakizu hori da kontua. Bueno, hor badoaz, ja, ze kolore, 3 kolore ingo ditugu. Hemen azkenean, eskura dituzuenak, erabiliko ditugu. Hemen, jarri du, oraindik ez da ploploa, bikingo dana da, ingo diot, eta ero erakutziko dizuen nola nahi dudan. Eta irakiten hasten danean hori, oso leun, 45 minutuz, egin da izango du. Eta barazki horiek ingo ditu dana da, urda espiko, hauek atalak nuzkan horre etxian, eta horiekin salteatuta, barazki hauek gozo. Dauka gaurko. Bueno, gaur ez daukau. Galderatxo bat, Zigor? Bota. Mai zapixak eta hau zapixak eta zuk etxian erabiltze dituzu? Bai, noski. Bai. Ez dut amantalik ez dut erabiltzen, baina muturra haua zabaltzeko, umaian, ez, autokaranan badauko. Mantalak ez, mantalak, niretako mantala hau da. Mai zapixak. Mai zapixak ez. Hau zapixak bai. Hau zapixak bai. Mai zapirik ez. Ez du erabiltzen. Paperezkoa edo telaskoa? Zein. Hau zapiak, paperezkoa no erabiliko zu. Bueno, badau. Bai, noski, baina hori da, zukalerako, guk, bakotzaeko bere, zuetxean ez da hori, ni txikitatik erakutzi ziaten, bakotza bere trapua, gerolako egurrezko katxarroa, kolore batekoa, eta han, niri da gorrixia. Gero, urdina, berdea eta horia dauzkago. Eta bakotzak badaki zein dan berea, eta horrekin garbitzen dugu muturra. Olako dauzkago. Egisa da, zure etxia... Hilabete erabiltzen dugu, eta ero garbitzera. Hilabete, bai zen. Bueno, igual espageti xajan da tomatiakin badie. Egunian bertan. Hortan ordu berdin igual 3 aldiz aldatu dira. Hau zapixa. Bueno, oitxuria da, geroz eta gutxiago erabiltzen diela, bai etxian, bai jatetxietan be bai, ez? Azkenean, gehiago joda, behin erabiltzekora, bai, bueno, paperezko mai zapixak ikusten die jatetxe batzutan, nire ez jau pape gustatzen, horrek. Baina, horrek, telaskuak eta, bueno, ondino ikusten die, baina, hau zapixak, paperezkoak, isa leku danetan. Bai etxietan, bai kanpuan. Eta azkenean, telaskuak, ez dakit dotorezian seinale, errespetuan seinale, baina, karo, gero, garbitegi batera eramatea edo, bakotza garbitzia jatetxe baten ematen dien janarixekin, batzui... Ja, baina, ostra, nik, betu, berdin zait, mai zapia paperezkoa bada. Bai. Baina hau zapia, mesez, telasko izaten. Nik horrek, nahi desan, ni badaki eguneko menu batera 12 eurotara, 14 eurotara jaten duanean, noan nean, hor paperezko atarako diatela, bueno, eta ulertzen dut, eta, bueno, baina badode beste jatetxe batzuetan, eta Europan zehar guk jan izan dugu, jatetxe honetan, eta paperezko ateratzea hau zapia iruditzen zait, zene izu zatea, niri ez zait bat ere gustatzen da, gaina hori da, segituan eta ja, ez du balio esertako. Baina hor bai paperak eta paperak. Bai, noski. Bakitu tabernetako honek paperak egoten dienak lehorra diena, horrek itxen daue, gutxi hau, ez da balio esertako. Eske hori edabiltzea ez da sebez, bakitu zeintzu dien. Hori ez dakiz egatxik asmatu zan. Eta sakarrak ziren, horrek, manjainatu, ni inoiz gertatu zei, komunian ez egon, tabernan ez egon paperik, eta holako papera hori erabiltzea, eta ez da, batera atzegina, benetan, da, sakarra da, ez da, batere fina, orduan. Nik aurpegixen bakarri probatu, baina... Komunian ez probatu. Jaten guztako beste inunbe probatzea. Baina zeo ze jauzi gatzunean, imagina kafesne bat edo, jauzi gatzula maira da, ez dakit, olako gainera, 250 bitxo, zeo ze itxeko. Bai. Orduan, mesez, hemendik txorienetik aldarrikatzen dugu horrek paperak desagertzea. Nik betzatot, baten batek pila bat ingo zitxula, eta hor, gracias por su visita jarten da. Eta oso merkeak izango dira, orduan, bueno, jendeak erabiltzen ditu, noiz, kontrole gabe. Bitu, hau, itxaldun. Aiene. Itxaldun. Bueno, berez, armoa da, hola, noizean behin horako plop, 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 horrelako bat ateratzea. Orduan, horrelako 45 minutu plop, plop, plop izan ondoren, 2 orduz izango du oraindik pausatzen, utziko dugu ostutzen, pero epelean, hau janalda, hotza epelean nahi duzuena. Eta gero horiek izango da iragazi eta salteatu ingo ditu, eta honekin zerbitzatzea. Ez dugu besterik. Barazkiak iragazita, untxia eskabetxatuta, eskabetxearen barazki batzuk atara ditut hemen, gero azpian jartzeko, eta oain esan dago, bakarri falta zego, epela jango du, Patri? Beruan nahi zentu, notza... Perfecto.
Bai, berdin zaizu, ez? Zu zara aditua eskabetxetan da. Bueno, eskabetxea normalien notzak, ez? Ensalada baten ero. A ber, barazkiak horrela, bere hortan, oso ondo daude, goxua dira, baina aukeran, hau egiten badiego, irazten dute. Hobeto. Irazten dute pixka. Eta holako... Egitxa da baietza. Olio ketu bat ero botatzen badiegu, zaporea eman aldiogu, ikuzue urtzantek ere bauzkala oliba hauek zapore dunak, boilur zaporea eman aldiogu, horrelako pikantea. Aukera, pikantea, pikantea atzokoarekin, olibekin nahikoa izan genuen. Bai. Orduan, ingo duna da bitu. Ia da. Oinarrian, jarriko ditut hemen. Kipula, zenarioa, gero, hau baratxuria talba da. Eskabetxian joan dienak. Kipula txa, hau daude, bixi. Izterra o aragia? Izterra, ez da zu aragi gehiago eusakona? Vale, venga. Izterra. Bai. Eta aldamenean. Bentxe, osto berdetxo batzuk bai, hola, ez? Entzaladat izango bezan bezala. Oinarrian jarri alko geniok, hola, baina, gaurkoa, barazki, hau da, bigarren plater, esan dezagun garbi bat, hemen egiten nahi gana, ez? Osasuntxua. Eta barazkiak nahi itxuzuenak bota, esan dako hauek, guk ideia bat emateko, kuiatxoan nahi izan ezkero, hilar batzuk, brokoli bixa bat, zuek. Azkenen sasoian dauzenak, ez? Bebai hau, egokitu leiken. Bakotza nahi duena. Eta hemen daukazue gure untxi eskabetxatua barazkiekin. Hemendik. Ez dute... Zer, ez duzu? Maitra purik ez dizute karri... Ez, bueno... Berdin zaizu. Hemen etxien moluen gauz da. Goitxuta gauz. Bueno, ospin zalea zara zu, ospina... Banos. Bai. Goixu, Ez da lehorrak edatzen. Oiazko emoten dau. Ez? Nik... Eta kontutan okerreko lekutik kontutan eukin, hotza jaten gabizan. Hau, epela jango bain nuke, zaporia galtzaren gozian. Beti... Eta hori daude puntuan, Hola guztak barazkixak. Hola jamarria. Bueno, oiazko aipatu, oiazko doko goinaz. Nik ontxe, oiazko egaltxo batzuk ingo itxut, elkarbanatzeko perfektua dienak. Venga. Zanik oiazko egaltxo batzuk ekarri ditut, elkarbanatzeko badala gauzatxo batolan erakargarrixa. Nire guztetan gat, saltzan beti itxeitxugu edo laban, edo frizitxuta. Saltzan jaten? Ez, laban, saltzan ulertu dizut. Ez saltzian bera, baina beti itxeitxut frijitxu edo laban, eta gero beti ematotzet, horako saltza bat gainetik. Bai, Bai, eta kasu enten gurinan saltza ingot, gurina eta limoia. Orduan, berez, badau saltza ospetsu bat olan estatu batuetan, dala, limoia eta piperbeltza, baina ongarri pila bat olan paketetxotan eta etorten dien gauzak. Baina nik hau inot, naturalera da. Bale, eta nolen gozu? Egaltxuei gatza, piperbeltza eta berakatza botakotzat, gero olixua eta irinakin nahasikot, eta 35 minutuz errekot 200 graduan. Bitxartean gurina urtuko, horri limoi erdiren zukua eta 2 limoien berrindura botakotzau, eta gehitxuko piperbeltzez desente. Pipermina gatza eta perrexia purtxo bat, egaltzuak saltza horrekin guzti eta zerbitzatu ingo itxugu. Beraz, ikusiko, zelan garatzen da. Badakizu dagoela saltza bat arrainan oso famatu hau. Zein? Meniar. Bai. Azkenia menierrera izango zen, limoia eta gurina, barra. Eta, mi arraia minierrera da, hori da, klasiko, zukaldaritza frantziarreko. Hori inaukau, biru aldizero menier saltza ezberdinak egin izan ditut. Oiarrak inen jaula, ez? Bai, horre normalien olako, ezagunenak, ezaguna da mi arraiarekin egiten dena, eta hori izan, mi arraia menierrera, eta hori da, ostele klasikoetako bat erakusten dizuetena, eta horre frantziako sukaldaritzatako, falta ezin den, errezetatako bat, legunean egin genuen limoi eta meloia bezala,
urez, meloia eta urdai espiko. Bai. Dagoeneko, ez dakit erabiltzen dan, ze gaur egun koipe asko izango luke, jendian dako eta hori, baina egia esan, oso gozo eta krebatzu geratzen dela, baina hori bai, gurin pila batekin. Honek gurin pila bat ez dara ma saltzak, bai? Baina, gero ikusiko, momentuz. Hemen ze bota duzu hor? Hemen bota dut. Egaltxoak. Gatza, piperbeltza be bai, hemen holan aspertzen hazen arte. Bai, bota beldurra, Beldor gabe, berakatza, bai botako txau, eta honek botako txau olixua eta irina, eta horrek ingo dago olako geruza kurruzkari bat edo sortu gainetik, eta hori ingo dunagut laban kozinatu. Gure etxean frejituta jaten du beti, Egaltxoak eta holan, baina esaten dena baratxuriera da, hau da. Olioa, 5-6 ale baratxurianan, azalda guztian bota, eta gaile dantzan hasten dienean, sartu hor egaltxoa, oiasko ataletan, patata batzuk ere, dana batera, piper berdea, eta hori frejituta kurruzkari. Ni saltza kontua eta holan, oiaskoa saltzan asko gustatzen zait, baina horrela, eta behiratzen nahi naiz ez. Ez dakit ingo dudan, baina aspaldi egin nuen, ikastaro bat eman nuen, eta egin nuen oiasko betea. Hau da, baina oiasko betea ezurra dena barrukoa kenduta. Oiaskoa osua. Oiasko osoa, kentzen diezu, azkenean ezurdura barrukoa, hau da, lepotik, samatik, bizkaitarantzako sami, lepotik hasi, azala, eta hor, paparrak eta labamatekin kontuz, moztu, eta egiten dena barruko ezurdura guztia atera egiten zaio. Iztarrak, bakarrik, utziko genuke, hemen txankarren atala horko ezurra utziko genuke, iztarreko femurra esan dezagun kendu ingo genioke, eta dana itxatzi hor gehatzen, eta ero betegarri moduan, hor egiten da, txerrikiarekin egindako aragiak eta erabilita, gero arrautza ilurra botaldiogu, perretxiko batzuk, gero holan, eta horrekin gero labean eta aina, errezeta ingenuena zen, gero tripa batzuk egin aldiogu josi, betegarri esateratzeko, ero ogia tal bat, baratxuriarekin igurtzi, eta hori tapoi moduan jarri ogia tal hori. Ogia tal hori gero kurruzkari geratzen da baratxuri zaporearekin, eta erabili alduzu lagungarri moduan oiasko jateko. Horrek gure jefiak esango zaren bezala? Lan asko dauka. Honek lan gutxi hori da, eta asteburu batzutan, asteburuan denbora daukagula, baina hau erresagoa. Bai, dauz, asteburuak eta asteburuak, batzutan eguraldi hona itzen dago da, bermuta hartzea gure zu familixakin, janari itxaitzen dan bitartean, da beste batzutan, etxian gure zu egon hor kosinatzen. Kasunetan, bermuta edaten atalateko moduko errezetia, beraz, hementxe oieskua 35 minutu labian 200 gradutara, eta bitartean ingo, saltza. Eta bermutarekin, limoia jartzen da bermutarekin, patre. Takinik ez du bermutik hartzen da. Laranja gehiago izaten da. Limoia erabiliko ontan gaurkoan, limoia erabilia daldugu ontan, bizkotxo bat eiteko, gozogintzan asko erabiltzen da, kalimotxo bat eiteko ere limoia erabilia aldugu, eta beste erabilgarritasun batzuk ere baditu, garbitzeko, hola garbitzeko, nik ikusi izan dut limoi bat erditik hartu, eta desinfektatzeko ero, lixiban da batzutan esaten dute jartzea, hola, hastian behin ero lixiba pixkatekin, baina limoiarekin ero hor 10 minutu utzizkero, hor azkenean limoien azidoak, honek somortzo txikiak hilin ditu, gero zauriak eta sendatzeko ere balio du, limoia. Eta zauriren bat aukitzen bozu eskuetan, da, azten basa limoiakin, horrek itzen dutzu. Bai, hori da itxasoko gura bezala. Sartzen zanean zauriekin, izartzen naizen moduan beti itxasuan, hor nabaritzen duzu, hemen sasi batzu pasaitotatu eta hemen bestia batzuk, eta... Zu beti zauriz jositxa. Baina naiz, kontua da, etxera iristen naizela, basotik beti, eta ikusten dudanka, eta lehenkotan etxean, zein dozu oingoa da, zer? Eta nik honez zauri txikiak sasiak egiten ditu horrek, baina odola ikusten da, eta ez da konturatzen. Horrek niño izen naiz konturatu. Eta erizten zaretxea, eta egia da aparatu zua, ikusten zaituzte dana odoles, baina da, zauri txikia dira. Hoiek, limoiarekin ere sendatu aldira. Bai. Eta kasunetan, 2 limoien birrindura, eta limoi erdin zukua bai jarriko tzaborduan. Saltzak abiko dau, limoian zapore pila bat, gurinan gantzana eta piperbeltza bai. Gero jarriko tzau, perrexia aukitzen duzue, perrexia. Nik bentxe, oregano freskoa putxe bat ekarri nahen lehenko gunean etxetik, eta hori jarriko tza, baina, belar freskon bat. Gero zigorrei lapurtu nontzan lehen gunean hor, big kajunaren maunesa martorrixan abe bai, apurtxoa baukat, borden hauen bai.
Abitu, ondo. Esan jende, baina hau zen horbaite gure dauten ikesan behar behitu. Bixarko, errezetan dako ondo etorriko jat. Bueno, limoiak gero lan insektuak eta usatzeko eta erabiltzen da. Nik horreko zitut hiltzeak sartuta limoietan, olako limoi erditi moztuta eta hiltze batzuk nik ez da funtzionatzen duen ero hori ikusi izan dut. Moskituen dako eta horrek sartu dituzten putxerak eta horrek limoian usaina dauki, ez? Baina hori bota ingo diote zerbait usain hori egiteko? Bai, imaginatzen dut. Ez dakit. Hori ez da arriskutsua pixkatolan usain hona eukitea, nahi dut esan, ume bati jarri ezkero, usai goxua igual tentazio ematen dio txupatzeko, eta hori ez da oso osasuntxo izango da, ez? Ez dakit neko. Gure lur eltxoek janiten dute. Beti... Bai. Oitura dauka, mantatik eta beti dantzan hauten da, lo egiten du dantzan. Zigor, pipermina batako zabale? Apurtxo bat. Iasko patri nun dago. Etorri da indola 2 urteko patri, azken aldian, eta hemen daukago. Pipermina gora eta bera, eta gero, lantaldia leka jaten. Eta ezin da, haulan izan. Ze konturatu nintzen joan esan urtean, pikantian nahuela hainbeste jarten, eta orduan itxen jaten, jendeak lapurtu itxerostan, eta taperrakin etorten ziren da. Gaixua. Bueno, piper beltza, hori, aspertu arte, berazu joan hitz egiten. 6-8 buelta. Eta gure etxean limoia badauzkagu, eta gure ama, limoiak ekologikoan dauzka, eta nik amena esaldu dut, ezetasunatik olako ongo geruza txuri bat eratatzen zego, beltzi iluna, oin beltza, gehiago beltza odazken, hori garbitu egiten da, eta listo. Baina ekologikoak hori daukak, goi maiako produktua ditugu, baina, somorroak eta erasotzegoa, erresagoa dago, eta hala ere badaude alternatibak ekologikoan baita, somorroai burrukatzeko. Eta, olako produktuak gero erabiliko dituzte, Araban, hor, Naturaba taldekoak, eta hor badaude, 24 nekazari, 17 abeltzain, eta 1275 hektarea, dauzkate hor ekologikoan, eta hauek ere 2002 urtean hasi ziren, eta hoxe, aste honetan ari garena pixkat sustatzen, Euskal Herrian ere, ekologikoa pixkanaka indarra hartzen ari dela, hor guk ere lagundu dezakegu, gure etxetik eta hartu eta beraiei produktuak erosten, hau da, hartu duten bide hau errentegarria dela erakutziz, eta horretarako erosin barritu beraien produktuak, eta hori dela nik uste dela jarraitu beharreko bidea. Besteak ez doka zentzu gehi, mundu txikitu gara. Eta hemen txaukau, oregano fresko apurtxo bat, hemen txaukau gurina ikusi zelauko itxura goxua daukan. Urre kolorea daukana. Eta ointxe, labekuak pipi itxen dozkunean. Hau ze izango da, gainetik bota, margotu, ero nola? Gainetik bota, holan apurtxoa nahaztu, eta gero, hau izango da saltzia. Hau da saltza, baina gehiago bustitzekoa eragisa. Bale, oso ondo, venga ba, zeitu honetaz. Betuzlako itxura goxua, talde guatek ez da honek, frikitxu da die? Baina emoten da besta. Azkenean, geruza horrek emoten zalako grasixa apurtxo bat. Hemen txe, behitu, esan dutzu duten saltzatxua. Eta dietan baldin bazadu dute, eta ekidi nahi baduzu saltza hau ez bota, bota behar da, hori da, eta arratzaldean 5 kilometro, pasioan. Honek ematotzalako zaporia, dana, orduan apurtxo bat mugitxuko, saltza bustitzeko, da hemen usten badugu apurtxo bat, itxu ondo, eta hau dau, zego xua. Eta guarnezen modun, etxean hau jartzen duzunean, entzalada, patata, fregituak, zer jartzen duzu? Bere hortan be. Ezer gabe? Ezer baik. Hola xe. Eta saltza, apurtxo bat holan, aldamenean, ondo torri jat, zuk ezinuna. Hemen txauskau, gure oiasko egaltxoak, limoi eta piper beltzake. Eta gainera egaltxuak hori bai ez, eskuekin jan dira. Beti. Edukazionekoa da gainera, eskuekin jatea. Bai, ez dago gaizki ikusita. Nik zer gabe jango dut, batzeko aurrena ez zer gabe. Ostra, limoi puto dauka, eta gurina. Bai, gurina igual gehiago, igual limoia faltakako, piperbeltza. Piperbeltza, naiz eta pentsau buelta asko emadotzatela,
Geixo eman minotzan. Baina ez du pikatu behar. Eta ero, limoian araitzen da, gurin asko, Goxuak ez da. Oso gozuak, asteari bukaera emateko modu ezin hobea, eta astelenean indar bat biltuta, zorien, Ona, zorien, Asteburun pasa.